egintarizak azaldu ostian proiektua, arroso modo eskitu kou, zertan datzak, sortzinun galarro eta zazpimile eurotako montanteko inbertsio izango litzateke, eta, bueno, proiektuko balarrik garratzitzunak zeintzuk dira, alde batetik. Eraikinari irisgarritasuna bermatzen zaio egingo den igogailu barri baten bitartez, oso importantia, porque gaur egunean ez da irisgarritasunik bermatzen. Bigarrenik, gero, barruko karpinteria metaliko guztia aldatuko da, bai leio eta ateak, barrutik ere, kumunak be irisgarri egingo dira eta aldaketa etxo bat, ezta? Edurne kumunari dagokionean lehenengo solairukoak. Hori da. Bai. Aldatuko dira bai. Ta gero hori da. Nahi dugu aldatu orain dena irakasle gela, irakasle gela guztio daude irakasle gela, ez daukagu espazio hori, bai? Irakasle gela hori joango da orain teknologia gela dena onera. Ta teknologia bera nahi dugu eraman bera zaratagatik eta hor sarreran egon dadin. Espazio aldetik hori izango da. Hori da, horrek aldaketak emango dira. Bueno, elektrizitate instalakuntza zaharberrituko da, eraikinak daukan hezetasun arazoei ere bide emango zaie, bestalde ere, barrutik eta kanpotikan margotuko da eraikina guztia, kalefazio kordagoiadorak ere aldatuko dira, eta, bueno, kanpora begira, bisualki ere, beste lan garrantzitsu bat egin ordena da, ondoan dagoen frontoia, estali. Horrek, aukera emango die, zentrokuei, bertan, nahiz eta eguraldi txarra egon, erabili izateko espazio hori, eta hori ere, irabaziko da. Orduan, bizkat... Eze, gaur egun zela nire. Bai, gaur egun daukagu sarrerako hori ikusi duzuen hori, hori da herriaren ala, egia da jendea pasatzen da hortik, oza pasatzen da. Nena bat ez hori da, bere hurria dagoenean horura sartzen da, eta gu, bat ez egur putzizko izakoan egin kiroldegira joan behar zaten gara. Orduan horrek aukera eman digun, ezean behiz, aguzaren eduki lan du behar dugun, goian egotea, eta gero espazio bat itxia, guretzako bakarrik. Hori ulertzen bat ega. Bai. Bueno, tramitazioa denetik, ez da? Esan digute ja teknikari xak, baina amagoste egun barru ja proiektua bidaliko dizuetela, eta azte gara tramiteak. Gutxu gora bera, esaten ziguten bost sortzi hilabete tramiteak. Galdera da, posible da hori askartzea? Bizkortzea? Bos sortzia niko eskarra bat. Bai. Naiko positiua bizan direz. Que eur normal nekto usaten hori benen bitxia, ozea, Rapa izan du, Rapa izan du, Baina izan du, zui izan da igual eskartzen du gula. Baina ez da hartu enbeta dira, oza, hain eta naztasun hartu behar, edo, eta hori zen erdia, kontratazioa lehera erdiko, eta hori zen erdia, eta respetako zen jeseteko, da, handea, horrelako proiektu eta, zuzen zuzenik Horre, gutxarrazko dugu, Bale, hori zalantza bat, eta bigarren zalantza, lanak direuten bitartean, klaro, ikasgela batzuk, bere jarduera ezingo dute burutu. Bai. Alternatibaren bat topatu behar zaile, eta proiektuan prinsipioz ez da horreik ustean, bastakitu, barrakoi bitartez, hor dana dalakua, baina, klaro, haure kontemplatu egin behar da, obrak hasi baino lehenago, zeren eta, zuzenean, ze klase, o ze ikasgela izate dira, afekzioa pasan behar dut. Ezingo direla erabili, zuzendaritza. Eta gero zuzendaritza. Baina, bueno, eta gero komun parte bat, baina, bueno, dago balitzak komun gehiago. Eta hauzer erakutikusten duzu, da, moduluen da erakutia? Zira batean ez da horrekusita, zer? Eta gero ikusimera momentu, kara posible izan duen moduluen bat da zuzendaritza.
kokatzea barrakoiak eta komun batzuk. Baina, aztertu beharko litzatekeen gaia da, orduan, ba, han hemen zaudeten, ba, zuzenean jakin dezazuen. Eta, bueno, pizkat, orokorrean, hau izango litzateke proiektua, ez dakit, horren, takazuten zalantzako, prinsipio zorretzek, ez da, beste erikan errune? Ez, proiektuarekin, harik, ikusten dudana da, proiektu hori praktikara gamaten denean, klaseak eguneroko klase eta gaur ikaskatzen handi. Beraiek izate zuten lau hilabete edo iraungo duela, lau hilabete edo iraungo, dena dakigu, usatuko da, bost, amala den bezala edo zein obra. Obra horrekin nola konbibitu. Zer, onartzen badago adibidez dakit abenduan edo onartzen denean, klar, baina onartzen denean bukastea nahi dugu. Zer, prinsipioz, hasiera baten zen, gara honetan azteko. Baina, hori da. Orduan, behin atzeratuta eta azte behar bat da, abenduan, urtarrilean, okezea, azte den horretik, nola konbibituko dugu obra horrekin, horregatik proposatzen genuen, ba, kaseta horiek, klase horiek. Hori guzik, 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 Baina, hitz itxuek, hori da, orduan aldo hortatik kanpa.